Hemen dira neurketa erabakigarria jokatuko duten lau pilotariak. Javier Ibarluzea eta Jon Mandiola Markinarren izenean arituko direnak. Eta Berretxuarrak, Unas Vidal eta Jon Ruiz. Markina edo berriatua bietako nork irabaziko ote du 20. Bizkaiko herriarteko txapelketa. Sakea urdin izango da eta pelotak aukeratzen oraintxe ari dira Roberto Lekueren aginduetara. Orain arte nahikoa lasai ikusi ditugu, bai Roberto Lekue bera eta baita Gorka Urkidi, baina hirugarrenaren atarian uste dut Aimar pelotariak ez ezik ingurukoak ere urduri xemar daudela. Bai, amentan adauki irabazteko gogu, derbi badau ez, Markine berritxut, oin erabakitzen da amentsa juvenien partidun, oin eukiko da botilleruk irakazdik euko da zesan pelotari gaztiei, da, bueno, bakotxak euren konseguk emon da, ia partido poli bat ikusten baut, oin arteko partido bitxek bai bat bai besti zendi pixkate alde batetik eta bestetik alde ondixo gonda, eta bueno, hemen politxisen goza, partido ez du bat ikusti, tanto erabagarri txedan honetan. Denak pres dira, neurketa 35 tantora. Eta aurreneko pilotaka da, Unax Vidalek joko du. Hasi da neurketa. Aurrelari gorriak atzeratu, Ruiz. Eskubiz. Mandiolak. Kadete mailan jokatu duenaren anaia da, Jon Mandiola. Ezker hormatik gora joan zaiola Jon Ruizi adirazi du epaileak. Aurreneko tantoa beraz, gorrientzat favorito Markinarrak dira. Horregatik jarri dute hirugarren neurketa. Iaz gertatutikoa gerta ez dadin, alegia kadete eta juvenilen partiduak irabazita hirugarrenera iritsi baino lehen dena erabakita ez egoteko. Antolatzaileek asmatu dute horretan, berriatuak lortu baitu bigarren puntua irabazi eta auzia berdintzea. Baina ikusiko dugu. Bai, hemen Markineko honek Mandiolak desarroiatuko mutia eta indarrazko mota pelotit, hortxe da bizkate handikapa, ez da horretxek ez joko itzen da ben, hortxe ikusiko da partidu zehan duen. Berez, bera da domineko gana partidu, eta bueno, atzelari urdine bertxuku seguru da, pelota asko sartzen dut, ikusiko da. Ibarluzearen lehen da biziko sakea. Alde badago pelotetan ez, Aimar? Bai, bere Markinarrak oin lehenko partiduen aldin aldrebez, oin berritxu harrakata patalaue, eta Markinarra bizitxaue, jake Jonek Mandiolak min asko itzen da ben, beran eskuma gogorra duke, mutila hundixe da, eta ikusten da, horretak joko da Markinarrak. Bana. Berriro Unas Vidal etorriko da sake ateratzera. 18 eta 17 pilotariak dira. Lau hauek. Ez da ondo sartu Ibarluzea, bigarrena urdinentzat. Aurreko partidua jokatu duen Roberto Lekue bera ere dutxara joan baino. Partidua ikusten gelditu da, ilusioa badaukate. Bigarren neurketa irabazi ondoren. Roberto honek gaztikin da erakusten eta hor ibiltzen da, eta bueno, pesto eta gongun botillero haitxeko harik semikingo da bela hirugarren partidun. Luzea izan da lehen da biziko sakea. Bigarren aterako du. Unasek. Ibarluzea. Ruiz. Ies egin dio Zabalera, kanpora joan zaio Bina.
Pero ez da barrixe dukula peztot Unesek eta horre igarri dezelan eskumiaz joa benin pelotik eskapadi hartutze eta kanpora joako. Bakoitza bere pelotarekin. Pelota indartsuagoa, gogorragoa, biziagoa. Atera dute hasieratik Javierrek eta Jonek. Ruiz, huts egin du. Pelota garbixi galdu dago. Zestan sartut daukela emote ban, baina jauzi jako. Errebotea bertan zuen, baina tokia bat zuen. Saskia nahi eran erabiltzeko. Zailagoa zen sake hori eramatea, baina lortu du Jon Ruizek. Ibar luzea. Aidez saiatu da atzelari hori laguntzen Unas. Ezin izan du. 4-2 pelota gehiago altxatzeko esan dio Gorka Urkidik Javierri. Horra eskematen atzeko ara paretera heldu da, ez? Horra sekretu. Gero errebotin zutu min asko dengo eta zeu gauke horik itxeko aurrin amaitzeko gero. Ibar luzearen sakea. Huts, Ruiz, Mutrikuarrak. Berretxuarrak faio, hiru faio etxio bai bat abibizti bat, da partidu hotza zida, bizkatea jokun sartzen badi. Eta Markinarrak ez dutze parkatuko eta markagaiun aurrerango da. Ibar luzearen sakea. Nahiko tente, behar izan du botea gotiko gora egin baitio. Handiola. Unas. Hirugarrena. Utzek itxen abiz. Zazpitantotik danak egutzei esalik egin dabela. Bai, lau pelota izan hartien da. Izelik presiñoi daula, ez? Punto erabakerra izan jolazten dabiz da. Atxedena askatu du Roberto Lekue semeak. Mutila pixkatxo bat lasaitzeko. Ohikoak ez diren akatsak egiten ari dira. Jon Ruiz batik bat. Bai, da pixkate zelan, partidu hasi da, zelan jokatu pixkate ikusitzen faiuk eta ez barri doitxeko edo importanti zeten da. Dakixen batei kanpotik entzun eta beran konsejuk entzun da ia zeuke aldozun bete, ez? Zatetzune. Partida hau lasaiago jokatzeko arriskua bazegoen. Bigarrena Markinak irabazi izan balu, baina ez da hori gertatu. Eta lehenaz gain tentsio handiagoa protagonista gazte hauentzat, euren esku baitago, euren herriak Bizkaiko herri artekoa lortuko duen edo ez. Partidu hasieran beti hotza, bizkate ondi dugu sartu partidu, nizer ditxu barik, ja behin azte zarin jinda, azte atzu, ja zedekusun jokunez, baina hasieran beti bizkate buruei buelta gehiago moten da, ia gazti danak sartzen bai partidun, da partidu hon bat ikusten dugu. Unas Vidalen sakea, askoz pelota motelagoa dau. Ondo, Ruiz. Errebesez atzeratuz. Jon Mandiola. Garra Mandio. Nazek, atza daukan eskubian. Mutila honbixe da. Mazortzi urte dugu, baina desarroi dute topera eta ikusi zuen, velosia di berak hemen min asko engo dugu eskumia jokatzen da benin. Eskubi ikaragarria zeukana zuen Osaba Felix. Hor armailetan ikusi dut, gero saribaneketa izango da, eta Euskal Federazioaren izenean sariak emateko hori izango du. Zertan dabil Felix, oraindik segitze aldu entrenatzen? Bai, lantzin bine ibiltzen da, ez? Markinen dagoa, zegoen kampeonato jolasten gabiz horre. Kampeonato politxo montada hor Markineko hor, sortzi delantero, sortzi zagero, danakin jolastu bihar, eta
lesionau izan hau Arriola, eta ba, Felix Alezan jolazten, da arek beti, beran kompetitibu dontxebe, beran maili moten daut, ez da lehenako Felix, baina ondik ilusioi eta hori irabazteko ikutzen dugu, bai ensaio, bai partido eta edozetan. Arriola min hartutako alkate izango dena? Bai, alkate izango da, bixer hartuko dugu alkatetzi eta, bueno, ia ondo juteakon. Horren arte Imanol Mugartegi izan da, Bai. bere semeetako bat, kadetetako finalean ikusi dugu. Orain berak amaitu, eta lekukoa Jon Arriolak hartuko du. Jokoan 11. tantoa. Jon Ruiz. Mandiola. Eskubiz mutriko erra. Labur geratu zaio, baina saskian sartu du Mandiolak. Ibar luzea. Jon Ruiz. Ezin, Ibar luzeak 5 eta 6. Bai, bertxuarrak bizkaten bidea bena da igual, delanteruai bota pelotak, ez? Igual ikusten da bizkat nerviosotxua, faio geixelik ezela, eta atzera jolazten badabe, ba, Jonek egule min geixen gotze, eta horre holik bizkate partiduan gaku be. Labur xamarra sakea, laburregia. Amorrazio oiua entzun duzue. Unas Bidalek falta egin baitu sakez, 7 eta 5. Bi berdinketa izan ditugu orain arte. 6. lortzeko aukera bazuten urdinek, baina falta egin du sakez. Unasek eta 7 eta 5 aurreratu dira gorriak. Luzeegia sakea. Kadeteen finala, 30 eta 9 irabazi du Markinak. Bigarrena erdialdean asko parekatu da, baina azkenean emaitza erraza Berretxuarren alde. 35 eta 23. Eta hirugarrenak erabakiko du. Aurtengo garaipen orokorra zein herrik lortuko duen Bizkaikoan. Jon Ruiz. Mandiola. Atzeratu eginda Unas Bidal. Eta ondo lagundu dio Ruizi. Herriro eskubia. Ruiz. Seigarrena urdinentzat, 6 eta 7. Hor ikusten da, bizkat Unasek oino indabena, importantizileke partidu, bizkat zageruai lagundu, atzeratxua etorri, eta bixen hartin, ba, Jonen eskumakasuei aldaben modun eutzi ez, da hori bestot Roberto Leku bezan gotzela, bizkate atzeratzeko eta laguntzeko zageruei, zebestelan Ruizei partidu oso luzengoako. Berdintzeko beste aukera bat izango dute. Bidalek eta Ruizek. Mandiola, errebesez, atzeratuz. Ruiz. Atzelarien arteko jokoa tanto honetan. Bata erasoan, bestea defentsan. Unas. Ibarluzea, moztutakoa. Ondo Unas. Tokitxarrera da errebote hori. Zazpigarrena bat egin dute markagailuan. Argi ikusten da, Markinarrei enbitzen da bertxuarrek Joneik endu joku, ez da, aldabenek eta gitxien sartu jokun, eta hangatxeiko da, eta bueno, hoxe itxen da benen ikusten da euren alde tanto batzuk jazten dut da. Aurretik jartzeko aukera dute orain Bidalek eta Ruizek. Asa.
Bigarren sakea izango dute. Unas Bidalek aterako du. Erretxuko aurrelaria. 8 urtekoa. Bote handia. Mandiola. Ruiz. Mandiola. Ibar luzea. Javier Berriro, Unas. Eskobiz mine egin nahian, Mandiola. Errebotean ipinitakoa, bipareta egiten saiatu da, falta. Epa, bai, ez da intentzioa oso nahi bari bota da ben, baina hor justu tanto zan, ez dela, zan helduko Unas. 3 tanto jarraian egin dituzte. 8 eta 7. Eta badirudi, hasieran ikusi ditugun, utsak eta gelditu direla. Zerdia ateratzen hasi direnean, lasaitu. Eta orain, tanto gogorragoak ikusten ari gara, hasieran baino. Mandiola. Unas, gora, goiko sarera. Orain gorka urkidik gelditu du partida eta bere mutilei atzera datozela eskatu die. Egia esan, Ruizek hasieran egin dituen utsoiek atseden hartu eta gero ez ditu egin, askoz ere seguru eguari gara. Bizkate berotu di urdinek eta honbe Unasek ora bat da, baina ikusten da euren estrategiala esatuten modu joanek entzu peloti, hori peloti rebotera joango zan eta delanterua atakau ez da, urdinek pestot lekuek argi izatzela aldaben danin atzeko sagero gorrexai joku kendu diakola alba da partidu guztien zier aukeri ikutseko. Bizkaiko herriarteko txapelketako finala ikusten ari gara. Herriatuako Mendibarren pilotalekuan bana berdinduta daude. Bi herriak eta hirugarrenak erabakiko du. Momentuz berdinketa eta oreka gehiago ez zin eskatu. 8 daukagu neurketa juvenil mailan. Kantxaratu dira lau protagonistak. 35 da finala. Ibar Luzea eta Mandiola. Markinarren ordezkariak Bidal eta Ruiz. Herriatuaren izenean jokatzen ari direnak. Laugarren berdinketa dugu markagailuan. Ibar Luzea. Mandiola. Errebotera doa. Ondo Ruiz. Ibar Luzea. Eskubiz jarri da Jon Mandiola. Eta atzeratu Bidal. Laguntzeko. Unas. Tanto luzea doa ere. Eta moztutakoak ondorio ona izan du Unasentzat 9-8. Bai, markinarrak delanteru bizkate jokoz kanpo ikusten da. Unas atzeratu da eta ikusten da oin bizien hartin Jonen eskumakasuei eusten da bizela eta euren estrategixik garbi da, ez? Doen markinarrek pentsatuko dabe, ia soze aldatu bida ben edo zena jokatu bida ben. Aurrelari urdinaren sakea. Mandiola. Unas.
Aurrera egin du. Oso pelota zaila zen Ruizentzat. Bai, agertu sartu du. Eta gero, presak aurreratu Mandiola, 10 eta 8. Presio gehiago behar bada Markinarrek izango dute favorito zirelako. Bai, horre argia presioi Markinarra deukela, eta bueno, urdina ikusten di, euren jokune azertetan dabiz, tantu jausten di euren alde, eta bueno, oin bat nerviosua, besti konfixagoa, eta ikusiko da, baina, bueno, entzete hain favorito, oin momentun ez du ikusten Markinarrak. Sake luzea atera du Unas Bidalek eta aurreneko aldiz bi tantoren aldea dute markagailuan Urdinek. Neurketa 35 tantora izango da, kadeteek 30-era jokatu dute, baina seniorrek eta juvenilek 35-era. Unasen bigarren sakea, Mandiolak pauso bat atzera egin behar izan du. Oso urrutira bidali du errebotea Unasek, bote ingo dio eta txarra izan da eramateko. Ondo pinitze, da, bueno, ondo junda aurrera, baina zin gauzartu. Ezkerra horma ikutu zen balu pelotari asko zabalduko zen, baina Frontesa ikutu du lehen da bizi. Eta pelota gaiztoa gelditu zaio atzelari Urdinari. Berdintzeko aukera orain Markinarrek izango dute. Sakea ona. Ruiz. Ibar luzea. Mandiola. Ibar luzea. Moztu, ondo Unas. Lana orain Mandiolaren zat. Eskubiz oso indartxu, tanto izango da. Amarna. Pelota zoharra bota hor da. Unas alegin du sartzen, ez da ikutu, gero Ruizentzako oso batxo zen. Boskarren berdinketa. Sakea Javier Ibar luzeak aterako du. Jon Ruiz. Jon Mandiola. Eskubiz errebotea Unasek oso ondo. Bai, leko harrin pinitza ondo kolokatu eta 11 eta 10. Ez du hartu nahi dituzte favoritoak Erritxuarrek eta oraingoz lortu dute. Aurretik berriro markagailuan Urdinak, 11 eta 10. Unas. Mandiola. Suertez barruan izan alda, 12 eta 10. bai, barruan emoten da utxin da. Justu nizena, baina bai, barruan emoten du. Ez da protesta Markinarra eta Lekuetarrak biak ari dira konsejoak emate, bata aurrera xeago semea eta hemen atzean aitak ere ezin isilik egon. Bizitzen da egon, bai, haitxek bai semik, zestak izonak dit irabatzailik, eta bueno, euren aleginengo dabe, gaztiei konsejok emon, berritxure etorrelek entxapela, beste makina bat urtin etorri da modun. Goiti bera moztu, Unasek atzera bota nahiko du. Unas oso ari da, kolokazioz eta... Bai, Unasek... Bai, hasieran bizkat hori hasi da, baina ja esatze bizkat atzeratxoa epini, eta partidun gehitxua sartut, bueno... Ogun, idea honek ideu, da tanto izango zan igul, baina, bueno, txapa bota dute, pena bat izan da.
Nahikoa guk hau zabaltzea, Bai, norbait famatzen hastea, arkutxe egiteko. laster erre hau. Baina asko laguntzen ari zaio Ruizi. Bai, iztelan partio guztixe jonen menpean gozan da, hola, metzete bixen hartine gehiago utzilik eta Sake ona Iberluzeak. Jon Ruiz. Mandiola. Ruiz. Unax. Ezitasun ikaragarria pelotaka da horrek. Amabina. Hori da, eman beharra. Bai, mutila hundixe eta indartzu da. Haitxe errebesista natu zan, haitxe indartzu mandiola, horrik uste publiko jarritxe, gizona hundixe. Da, semikoz kontra eixu eskumatixi urtetza, baina bixek indartzuak. Erdiko sakea, Jon Ruiz. Mandiola. Tanto. Indarra eman ez ezik, ederki gurutzatu du oraingoa. Hiru tanto segidan egin dituzte gorriek, eroso jokatzen duzten baldin badiote Jon Mandiolari. Berak agindu dezake, berak hautsi dezake oreka. Baina ikasi dute lehen, Erritxuarrek nola indargabetu bere jokoa edo gutxienez, nola berdin du. Javier Ibarluzearen sakea. Jon Ruiz. Mandiolak ez zuen tokirik oso tokitxarrean jarri baitu hor. Mutrikuko atzelariak. Bai, alegin du bidaren, Bertsuarrak peloti bizitxasoa bentzete errebotera helduta Ibarluzea bota peloti ez, Jonek horre botaten motzo hortik be minin motze, da, bueno, estrategisa bat izan egeo, errebotera aldanik geixen bota, jokuen ezartzeko Jonek. Zazpigarren berdinketa. Unaxen sakea. Mandiola. Jon Ruiz. Ondo. Ibarluzea. Eskubiz pelota atzeratuz. Mandiolak ezin. Eta nahikoa da nik orain Jon Ruizen partidua azpimarratzea, urrengoa berak utxe egiteko, baina hasieran galdu dituen 3 pelota haiek galdu ondoren oso ondo ari da. Bai, zatu lehen be, pelotare seguru dala, ez dauke golperik, baina koloka huitzen da, eta ez dauke postura libre, baina asko sartzen dugu peloti, eta, bueno, hoxe, bixen hartin aldaben dana utzi, eta Jonekia berak aldaben faiau, edo ez delan gatxe du partida bazta. Mandiola bera da indarri gehien daukan pelotaria. Pelotaka bat, bi nahikoa ditu askotan, tanto erabakitzeko. Baina badakite urdinek nola jokatu, eta oraingoz aurre hartuta daude. 15 eta 13. Bana, bina, zazpina, zortzina, amarna, amabina eta 13 egin dute. Azken 3 tantoak jarraian Erritxuko bikoteak egindakoak izan dira. Mendibarren pilotalekoan gaude. Berriatuak etxean irabazi nahi du Bizkaiko herriarteko titulua. Lehendabiziko neurketa bukatu denean esperantza handirik ez zuten izango. 30 eta 9 galdu baitute euren mutilek. Baina bigarrena irabazi ondoren piztu egin dira eta hirugarrena ere irabazi zaketela sinistuta daude une honetan. Importanti sinisti ez da, lortzeko helburu bat, eta, bueno, Bertsuara konbentzidut ikusten di euren jokun, da oin arte ondo urteten dabil, da, bueno, iaz egitzen bada holan ratxiak.
Antxara berriro atera dira lau pilotariak. Neurketaren erdi aldera gerturatzen ari gara. Eta hemen ez dago ezer argi. Ikusten da, holan segitzu dugu, azkena artetzala erabakiko, eta bueno, hoxe da politxena ez teixela partido distantzia handiko partidu gurten. Unax. Rebotean pilota. Tanto, lehen aipatu duzu, egin zezaketen gauzetako bat horixe dela, eta agian ikusita oraintze emaitza ona eman dion, saiatuko dira berriro ere pelota rebote luzean jartzen. Bai, hemen aldabena, ez da egun lanetan ezingo da beldu, baina pixkat aurrera txutik heltzen danin, alegindu rebotera botaten, da gero ikusten Ibar Luzeak ez da min asko itxen rebotin, da gero da Joni eskure bota baino igule rebotera bota. Jonek eskubidekin min handia egiten baitu. Jon Mandiolak, bi atzelariak dira Jon izenekoak. Laugarren tantoa jarraian egin dute urdinek. Unaxek arazoak izan ditu bote kaskarraren ondorioz, baina tanto izan da. Boti izta gondai, alegin duda buena eruten da. Ibar Luzea ikusten da, ez da gula partidun pixkaten nervioso edo pelota asko faietan dabil da. Hori berretxu harrentzako moral hartzeko izelik. 17 eta 13. Unaxen sakea, labur geratu zaio Mandioleri. Ibar Luzea. Ruiz. Errebesez jokatu beharko du Mandiolak. Bai, ondo jokatu ere. Ruiz. Ibar Luzea. Unax. Ondo jarritakoa. Baina tantoa Mandiolak. Ikusi atzeko errebotetik be, zelan tantu inaben, indarra zeuk eta ongun behok peloti edarto koloko dugu. 14 eta 17. Sakea berreskuratu dute gorriek. 5 eta hutseko partziala jaso ondoren. 20. ekitaldia da Bizkaiko herriartekoan. Gernikak garaipen bat badu, baina beste guztiak Berritxuren eta Markinaren artean banatu dituzte. Azken 4 urteetako irabazlea Markina izan da. Gaur garaipena lortuzkero boskarrena segidan izango litzateke. Eta ez dakit zer esaten arituko zaion epaileari Unax Bidal. Ez dakit, pelotian araberan edo ez dakit, ze diskusio. Ez da, nire gauza raro ikolan partidun ikusi, holan ez dakit ba. Pelotian gora beri oso izango da. Bakoitza bere tokira. Ibar Luzea sakatzera. Eta errestoan ahalegintzera Unax eta Jon Ruiz. Javierren sakea. Jon Ruiz. Ondo Javier. Unax. Mandiola. Oso bizi orain ere, oso bizi. Velocidade asko, modota asko. Zaleiko gota martu eguzela, gorputze eginde eta velocidade norbera beste motetza eta hor edade, hortan hor velozidadeetan ez da erretza jokatzi eta urdinek ondo jolazten da bize, baina Unaxek ontxe beukida aukeri igual errebotera heltzeko eta ez da heldute ikusi da, gero Jonek zelan tanto indaben. Hala ere makina batek, 30 urte izan arren horrelako eskubirik. Ez dugu, hori holanda, hori jaixo itxen da, genetiki bada eta horrek arma edar baduk horre ondo ikastia eta makina bat pelotak aso jogotxo. 15 eta 17. Ibar Luzea. Luzegia izan da lehen da biziko sakea. Hau bigarrena, tanto izango da, ez? Ez, edarto sartu dut.
Bote egin dion eta zeinen ondo erantzun duen Jon Ruizek. Jauzi handi eginda. Bipare eta bota du, txapapera joan zaio. Tanto zan, Ibar Luzeak geldik egon da, zer pentsa bota bitzanik eta... Alde handia orain pelotetan dago, Aimar. Bai, ikusten da pelota bixa soin, Jonen pelota kaso bakotxa, arazo badalako urdinentzako, bueltan erutie. Da, bueno, aldanik harinen nahiko dabe tantuen, euren pelotia zeba asko komodua jolazten dabe, eta horretan alegin duko Munas eta Jon. Berdintzeko aukera gorriek. Ruiz. Ibar Luzea. Ezin Ruizek. Amazazpina. Gorrien txanda da orain. Lau tanto jarraian egin dituzte. Bai, erratxako da, lehenko partidun banan, da honek launan da, bizela moten dut. Javier Ibar Luzea. Sake ona. Hau bai, ez duela eramango. Bai, hor Munasek igual alegin du liba nahi dira sartzen, zegoen unas pelotiaz holan ataten badau, asko jongo irrebotera. Lehen bostanto jarraian egin dituzte urdinek, orain gorriek beste hainbeste gutxienez. Ibar Luzearen sakea. Luzea. Bestela tanto. Bai, tanto zan, bestela Munasek alegin du miko sartzen hor. Naitxe saia euki, porque estanatzeko errebotera jongo du. Jon Ruiz. Mandiola. Emeretzi eta Amazazpi. Handia egiten ari da Jon Mandiola pelotakada bakoitzean. Bai, hainbeste tanto itxuia, ongun berrebestaz edarto jodau atzeko zulure, da Jonentzako pelota eskure torreako, baina atzeko errebotik horre errespetu moten dute zin dut sartu. 20. bila, Markinarrak, Ibar Luzea eta Jon Mandiola. Munas. Jokoan sartu beharra dauka aurrelari urdinak eta hori segin du. Bai, argi da, ezagun modu lehen Jonen kontra itxeko, bixen hartin aldabez, ikusi da lehen indaben, baina hoxe. Bat eta espada sartzen ja, Jonek tantu erretzizun dut. Zortzi berdinketa izan dituzte orain arte, bederatzigarrenaren atarian egon dingintezke, 18 eta 19 baitoaz. Juvenilen partida, 35 tantora izango da. Garaipen bana dute, Martinek eta Berritxuk lehen da bizikoa. Kanpotarrek lortu dute, 30 eta 9 nagusitu dira, Alex Goitia eta Daniel Mandiola. Orain ikusten ari garen Jon Mandiolaren anaia. Bigarren partidua senior mailakoa izan da. Jokin Arrek eta Jon Zabalak ezin izan dute Alberdi eta Lekueren kontra. 35 eta 23 nagusitu dira etxekoak. Orain ere Roberto Luetue semea epailaren gana joan da eta ez dakit deskansoen ari da den edo... Bai, seguramente, hoxo, karo, Montsasule seguramente hori, ez dakit nik zelan dan arautute federazioen bakotxak ze deskanso hartu lehiken edo. Ez dakit zelan dizen, da igul horretxen gora beran ibiliko diskusioen, seguramente. Orain ere Unai Vidal epaileari begira. Eure pelota eskatu diote epaileari, kosta zaio, baina azkenean Joaquin Fernandezek eman dio Unai Vidali eurena. Hor da, Berritxuko aurrelaria. Pasatzen utzi Ibar Luzeak.
Mandiola. Errebotean jarri. Unas. Ibar luzea. Errebotean darabilte pilota. Ondo utzi du txokoan. Mandiola. Hortik erraz nagusituko da. Eskubiz. No. Pelota honekin baina eskozeren gutxiago egiten dunez eta indar handiarekin jo. Bai, velozia egitxia honaz pelotikaz da beretxuarra komodua jolazten da honera. Hau ala ere, gainetik ez zinkendu Unasek eta Ruizentzat ere azkar etorri da 38. Hemezortzi urte ditu Jon Mandiolak eta etorkizun ona. Ibar Luzearen sakea. Unas Bidal, ederra. Errebotera bidali. Eskubiz orain txapagainean moztu. Oso tanto ona jokatu du Unas Bidalek. Bizi errebesez errebotera eta ondoren txapagainean moztutakoa. Jonek horrezko nekido peloti da pentsa dugu esala helduko da. Unia bena elgorka esaten, lez, venga, hori pauso bat aurrera inde eskuen eukizut. Piskat segitzeko peloti zen da, eta harinei lagadu tantu galdutzet. Bote handi egin dio eta buena egitera joan da. Bederatzigarren berdinketaren bila. Haure luze, falta izan da sakez. Bai. Falta bat indago, une pasa bat, eta bueno, honetan tuke, bizkate, da bakarri, desmoralizau zaitxu, zeuke hainbeste borrokatuteko tantu, gero sake baten galtzen zuen, amorra hondixo motetu. Ibar luzearen aukera orain sakatzeko. Ruiz. Mandiola. Hogeita eta hemeretzi. Hau, eskuinka da joduena. Honek, beuren pelotiaz, honek minazkutzen. Unasek igual sartu, mi ba nahitxe bote pronto eukiz, zageruk ezin ezen da. Orain sartu da Unas. Eta pelota oso luze errebotera gainetik pasako du. Hogei eta hogeita bi. Honran egiteko etzai asko falta izan pelota horri. Peloti asko bizitzutu da. Horraz pelotiaz bai alde batera bestera tantu lastera maitxuko da. Urdinek beste atera dute. Goiko sarea libratu du. Mandiolaren piloteka da. Unas. Mandiola. Aztertu egin dio pelota Unasi, 23 eta 20. Aldetxoa markatzen ari da Jon Mandiola. Partidun bera, partidun marketan dagoena ez, berak itxutxu tantuk, eta berretxu arbixe, beran kontra jolazten lez dabiz ez. Xuxan predestinetu eguna, eta partidu edarra dago batzen joan. Berretxu arrapenik usten aban aldin, ondo usten dabiz partidua, eta ondoek bertan da, ez da izebe erabakitxamen. Eskubiz hainbeste peloteka da indartxu jota, behar bada besoa ere
Nekatuta bukatuko dute amairan, ez? Bai, hainbeste pelota botata izan, mutila hundixe da eta muskula hundi dune, baina badaki lehenego zala besoko minekin eta denbora bat. Baina baina ez da moten, porque gaur pelozia edarra moten dabil, da min asko itxen dabil eskumiaz. Kantxara itzuli dira pilotariak urrengo tantoa jokatzera, 23 eta 20. Azken zatian sartzera doa herriarteko txapelketako finala. Javier Ibarluzeak aterako du. 23 eta 20 Markinarrak aurretik. Oskarren garaipena jarraian nahi dute herriartekoan. Pasa gutze barri da. Unaseko hor joten dago, berapen nervixu duk eta horre errebotin kostau itxako Ibarluzea, hau peloti asko dabil, da koloketi asko kostako. Hogeita bat eta 23. Ez diete aurkariei ies egiten utzi nahi Bidalek eta Ruizek. Mandiola. Ruiz. Ibarluzea. Utzi aurrelariari. Mandiola aurreratu da orain. Zazpigarren kuadrotik. Ruiz. Errebesez ere bai. Defentsa ona Mutrikuarrak. Gerorako utzi du. Mandiolak. 24. Ibarlutzeak sakea Unasik entzen saiatu beharko du, bestela azkar botako dio aurreko bietan bezala errebote luzea. Bai, ontxe azkeneko tanto biseko lantxik ditu eta Unasik hau xale egin du bideu. Txe, bezartut errebotera botaten. Laburra sakea. Bai. Falta. Ez da gaur Javiaren partidu ikonena izeten ari. 5 lokaute hone falta, eta bueno. Erretxu harrei, pixkate arnazi horretxek emotatze, bestelan bai honek indaren partidua, ze Javier ondo jokatu baban, geitxua jokatu baban, aldea hundixe basungo zin, Markinorra. 22 eta 24. Pelota aldaketa berriro. Sakea Unasek. Mandiola. Ez. 25 gorrientzat. Berrogeita 6 minutu orain neurketa jokatzen hasi direnetik. Ordu beteko lehia izan dugu, ordu bete pasatxokoa senior mailan eta hau ere ordu betera gerturatu egingo da. Eta eskaxa egin dio. Eta beste sake bat aterako du Javier Ibarluzeak. Unas. Unas berriro. Moztu, tanto. Errebotera pelota botata zuzenean ez du tantoa lortu, baina urrengo pelotakadan bai. Bai, harto, ikusi da hor da txapa gainen harto moztu du. Zortzi berdinketa izan dira guztira. Geroztik aurretik gorriak dabiltza, baina ez halako aldearekin. Bi tanto baino ez daude gorrien eta urdinen artean. Mandiola. Bote egin dio. Bai. Eskate behien hartu du peloti eta ondo ikusi du epaileak eta baita
baina aurrerago kokatuta dauden ikusle batzuk ere, berehala eskatu baitiote. Hogeita lau eta hogeita bost. Jonas Vidal. Tanto. Pelota bizin hartin aldi da, itzela bat oso, batala besti oso bizixe eta kamisun kosta hutxeak, koloketi apur bat ez. Gainera bizkat koskan jodau da boti, ez da ondo urten pelotik paretetik. Lasterketa txoba falta zaie 10 tantora, azkarrenak irabaziko du, bere partidua eta bere herriak irabaziko du, Bizkaiko herri artekoa. Zalek antolakuntzik azertu da dela partiduk zelan ipinitzun, hirugarren partidu bentzat emozionanti izaten da bil, publiku igerten da, disfrutetan da bela. Jose Ramon Erkiaga da horren erruduna, berak erabaki du, senior mailako neurketa erdian jartzea. Herriatuak irabazi egin du eta emozioa agian azken tantor arte izan genezake. Ipareta egiten hasi da, huts egin du eta aurretik Berriatua markagailuan 26 eta 25. Jose Ramon Erkiaga, Aritz Erkiagaren aita da. Aurten ez du Euskal Herrian udan ikusiko Aimar. Ez, aurten Miamiko itxuri frontoiaz da horre arazuk egitxue. Eta, bueno, ez da gauzak ez da sondoan ez, da ez dut aukerarik emon itxuri etorteko, da, bueno, han segidu biko dabe, aukerik arte. Pena bada ez, aritzako pelotari bat amenez ikusti, are euken maiaz da peloti guztetak undan, hori guztetak olako pelotarezi ikustit, ia aldabet datorren urtin etorri bentzen. Aurreko urteetan hilebete batez itxi egiten zuten pelotalekua, aurten ez, eta zozketaz erabaki dute nortzu geldituko zirenan beharrean eta nortzuk izango zuten oporretara joateko aukera eta nonbait zozketak zigortu egin zuen Aritz Erkiaga, maiatzean hemen izan da, baina berriro itzuli eta pelotan han ikusi beharko dute Miamira joaten direnek. Hola da bai. 26a urduritasuna eta tentsioa hemen bai kantxan eta bai kantxatik kanpo. Ibar Luzea eta Mandiola markinako ordezkariak, Vidal eta Ruiz Berriatuakoak etenalditxo bat egin, berriro kantxan dira pilotariak. Tanto erabakigarriak denak izaten ari dira, baina hemendik aurrerakoek garrantzia handiagoa hartuko dute. Musika isildu eta pelota hotsa izango da nagusi berriro hemen Mendibarren pilotalekuan. Ibar Luzea. Sake luze. Beste bat aterako du markinako aurrelariak. Jon Ruiz. Ibar Luzea. Txarra da bientzat. Oso pelota zaila sortu du, baina gero ezin izan du saskitik frontisera bideratu. Ibar Luzeak sake ona lehen da bizi eta ondoren bigarren pilotaka da ere. Bikaina. Markinarrak aurretik 27 eta 26. Sake luzea oso. Zazpiterdian boto egin. Eta aldira altura handiarekin errebotearen herri aldera igo da.
Unasentzat aukera izan liteke orain sartzeko. Bai, Bertsuarrak beran estrategia segidu da, ez? Aidera sartu eta errebotera bota eta tantu da alda benin. Aburra eta gurutzatua izan da bigarren sakea. Jon Ruiz, ondo Ibar Luzea. Ruiz. Jokoan oraintxe sartu da Mandiola eta bera hasi da agintzen. Pelotaka da bakarra nahikoa izan du 28 eta 26. Nahikoa behartu eta sartu da gainera, baina... Bai, ez da izen pelota hartza eta ero betxu nun ipinitzen paretan velozia asko azator hori, abiadura onduzaz da ez da hartza izen eguna esentzako. Ibar Luzea. Jon Ruiz. Mandiola. Unasek ezin izan du, azkar etorri zaio pelota gainera. 3 tanto lortu dituzte markinarrek. Pelota bizia sargi da markinarrak komodua gotza tanto bitxotxuela eta Bertsuarrek geixak ostetako euren pelotiaz tanto itxite hor ikusten da, 3 tanto segitzen ditu markinarra. Ibar Luzea. Illa joateko esan dio Javierri, baita Jaramon egin ere. Mandiola. Salto egin dio Saskibarruan eta tantoa Urdinentzat. 27 eta 29. Pelota bakarra erabili dute Urdinek eta bakarra gorriek nik uste. Bai, ez da aldatu Akotxa beran pelotik harri daue elegi dute eta aritxaz da bizi partidu guztio jolazten. Mandiola, Unas. Jon Ruiz. Mandiola. Eta honekin gehiago kostatzen da rebotera bidatzea. Bai. Jon Ruiz. Ondo ari dira tanto honetan Laurak, Mandiola. Etzen erraza. Oso ona eskuinka da hau. Ondo Ruiz. Ezker Ormajo. Tanto. Bai. 28 eta 29. Nahi bari botatako ez dut izen dela, baina bitxun dut da bene. Ez daki, nahi txo bota da, baina bota da nahi txe, nahi txo darra duke. Erdintzeko aukera izango dute. Berri Atuarrek. 28 eta 29. Unas Vidal. Mandiola. 30garrena. Jon Mandiolak lortu du eskubiz, 30 eta 28. Tanto, erabaki garri xedionek horre. Jone minaz kitxin dugu eskumiaz da. Markinarrek esango dute, Berritxuarren pelota baju egia zela. Eta hori betiku da. Eta hemengoek esango dute, Markarrinarrena bizi egia. Bizi egia, bueno, horre. Eskematen bako txabelen peloti duke eta aretxaz jogatu dira. Ibar Luzeak errebotera. Hori. Ondo. Ez zine utxi pelota horri. 30 eta 28. Antori borrokatuena. Partidurik borrokatuena hauxe dugu.
senior mailakoak. Erdialdean maila ona izan du. Oreka ere bai, baina gero hautsi egin da. Hemen galtzaileak gutxienez, 28 tanto egingo ditu. Jon Ruiz, gurutzatu nahian, tanto izango da. Bai, Markinaren pelotiaz, Europe pixkate harrimeten bada lo que sea, horraz pelotiaz tantu itxi erretza da, oso bizixe da, eta ez da erretzako loketi horri pelotiari. Horri Barluzeak ikutu egin duela esan du epaileak. Bai, pensto puntan ikutu da dela. Ongun argi bilia epailea. Haze suerte izan duen Unasek. Bai. Aurrekoan bezalaxe, orain ere. Antagorri 32garrena. 32 eta 29. Garaipenetik gertuago Markina berriatua baina hau ez da bukatu. Ez da erabakitxez, de repente hiru tanto golpera edo zein egitxutxute. Ezkena arte horre borrokatu inbida. Ibar Luzeak atera. Atzera Ruizek. Jo! Zat pelota eraman duen, bipareta. Erdira atera zaio Ibar Luzearen jokaldia. Txapara. Ondo egindako zen ba. Bai, intezinoan az da. Ez da horre sasoien nerbixuken botati, baina erabakitxe bota dau, baina suerte eskazek bide txapa jugako. Eta Ion ezelako peloti sartu da hor. Peloti, meritxo hondiko peloti bota dau, sartu dau. Unas Nidalen sakea. Mandiola agintzen hasieratik hasiko da. Unas. Gora. Goiko sarera, 33 eta 30. Unasek garriz gau, nahi izen dugu errebotera heldu eta larri altza du peloti. Garbi goiko sari jode. Javier Ibar Luzea. Ordu bete oraintxe partida jokatzen hasi direnetik. Aukera Urdinak kantuan menderatzen hasteko. No, handeoa. Haze pelota sartu duen Ruiz. Kantoa Urdin. 31 eta 33. Hor bere burua lurrera bota behar izan du Berluzeak. Pelotak joetzezan. Bai, pixkate hori, korputza sartu dago, ez da, igual sartzeko moduko izan da, baina ez da, igual berba behin da, entzatu Ionek eskune biko gala eta laga hitz eta azkenien ezin esku izan da Ionentzako. Mandiola. Jon Ruiz. Mandiola. Unas. Asaitasunez. Mandiola, pelotarekin badaki lan gehiago egin beharko duela bukatzeko. Ruiz. Mandiola. Unas. Lehen da bizikoan ez, baina bigarrenean bai. Unas. Ez du ondo moztu. Aukera Mandiolarentzat. Unas, jauzi eginda. Biak parean ziren, ez batak ez besteak 32garrena Berriatuarentzat. Ez da horre komunikazio falti onda. Bandera presta ez da hitz egin da horre. Pixek pelota bardinan bile horre berban bida lehengo eskatzen da bera ibalaga eta Ruiz dator hemen atzealdera. Etena eskatu diote epaileari.
Ez dituzte askotan hain partida luzeako gorrak eta tentsio handikoa jokatuko kategoria honetan. Bai, ez da, presiño igerten da, hemen da, bizorre entrenadori hau besti konseju da, horre da, horretan presiño hori agunteti, ez da, erretza, dana nahi irabazit, ez da salik responsabilidade handiko partidu duzela jokatzen, bai Markinako eta Berritxoko Gaztiek. Bueno, gu posik ez, partido intensu eta igul ez da partido ikonena izango, baina bentzat dauken presiñoia eta dauken importantziaz, gustora ikusten dana. Ordu bete pasatxo, jokatzen hasi direnetik, urrea balio du, tanto bakoitzak hemendik aurrera, 32 eta 33 aurretik Markina, sakea Berriatuak. Markagailuan 10 berdinketa izan dira. 11. bila abiatuko da Unas Vidal sakearekin. Berriatuako Mendibarren pelotalekuan gaude, Bizkaiko herriarteko txapelketako 20. finala. Markinak bat, Berriatuak bat. Gazte mailako neurketak erabakiko du, bukatzear da. Mandiola. Ruiz. Utzi Ibarluzeak Mandiolari. Ruiz. Ibarluzeak utz. 33. Eskuan zeukan pelota. Sartze erabaki eta begira. Bai, sartu dukio da, ez da ezin izen daue puntatik urten idotze, ez da gatu, barrun gatuako bueltaka eta... bueno, partidu bat bire hemen presiño asko, bueno, Gaztik alegin danengo dabe eta... Ozta sakatu du Unasek, egurrean orain Mandiola. Unas. Tokitxarrera doa pelotari, ondo atera zaio. Gora Mandiolak. Aurretik Berriatua. 34 eta 33. Erobena pelotalekuan, lasaitasuna eskatzen ari zaio Roberto Lekue. Unasi sakatzerakoan. Bai, hemen Markinarra favoritu gizen dira, abitxu, Berritxuarrak tanto baten falta, Markinarrak bire falta, eta ezilik emozio gisa eskatu. Mazuro, gehiago, 34 egiten baldin badute, izango dugu. Unas Vidal. Pasa aurreneko sakea luzea. Bi aukera dituzte. Berritxuarrek. Kanta batean utxegin ezkero beste aukera bat izango lukete. Markinarrek ezin dute utxik egin. Mandiola. Unas. Errebote garbia. Ibarluzea. Bukatu da. Txapeldun Berriatua. Lehen biziko partida galdu. Baina beste biak irabazita azte besarkada ikusten ari garen. Haitxe mi posi da bez. Bost urteko hori nagusitasune Markinarren apurtu dela eta... Bueno, zoritxo da nahi ez. Partido politxo bat ditxu, hau azkena batez gustagarri ze. Nanontzako eta zoritxo da bai Markinarri da bai Berritxuarri. Unkituta Roberto Lekue aitasemeak. Aspaldi Markina Garaile herriartekoan, baina gaur eten dute bolada hori. Eta etxean gelditu da Garaikur orokorra. Berehala ikusiko dugu sari banaketa.
Sariak emateko prest, Bizkaiko Federazioaren izenean presidentea Jose Manuel Fuentes eta Jose Ramon Erkiaga zestako arduraduna Euskal Federazioaren izenean, bertako seme bat, Felix Espilla, eta alkate honen azken eguna izango da, Imanol Ugarte Birena, bihartik aurrera Jon Arriola, ikusiko dugu alkaten lanetan hemen Berriatuan. Lehen da bizi, galtzaileak atera dira, favoritoak, markinarrak, azken 4 urteetan txapela irabazi zutenak. Infantiletan, kadeteetan, garaipen bakarra Alex Goitiak eta Daniel Mandiolak lortu dute, baina beste bibikotek galdu egin dute. Jokin Arbe eta Jon Zabala 23an gelditu dira, eta 3. partida tentsioz beterikoa izan da. Jon Mandiolak hautsi zezakeela neurketa uste zuten adituek, baina Ibar Luzea eta Mandiola bera azkenean 33 tanto eginda gelditu dira irabazteko zorian, baina irabazi ezinik. Markinarren argazkia hori ikusi besterik ez dago, aurpegiak, tristura aurpegiak direla, eta hor erren entzun beharko ditu Felix Espillak esandakoak. Bai, lobia izango txat, bueno, Jonek partido hona jogatu dugu, tanto asko itxu, baina, bueno, ni ez dut urdinen bertsuaren estrategizio hona izan dela, Jonei bixen hartin frenau eta azkenin ondo urtetza, ez? Garaileen zain, Berriatuako pelotelekuan ospatzen hasiak izango dira hor aldagela inguruan. Inorrez baita bertatik atera. Egia esan da, Imar Aldazabal ez zuten esperoko gaur hemen irabaztea. Ez, gauzi honda, bueno, nik klaru giot nagusizetan altzala irabazi, da, bueno, nik favoritu eta bertsuarra nagusan. Eta gero beste bizetan, lelegun batez bez, baina, bueno, hemen Markinara favorito izen dabe, nik ez dut estrategizi ondo ikesitxe torri izela. Klaru izen da iondala horre kategorizan gehizien, baina, bueno, bizen hartin aldi izen dabe frenaut, ondo urtetzen, eta, bueno, postena berretxu gaitxik, lehen makina bat interpelo zirabazitxu, eta hainbeste urtin irabazi barik egoa, eta, bueno, urtengu geure aldera jauzia, eta posik. Celebro biko da.
Gorka Urkidik, Markinarren izenean jaso du Garaikurra, eta orain idazleen txanda izango da. Urte askoan irabazi gabe, irabazi non eta hemen etxean bertan. Hortxe dituzue txapeldunek berehala jasoko dituzten txapelak. Kadete mailan Mikel Lekube eta Oier Mugartegi izan dira ordezkariak. 9 tanto baino ez dituzte egin. Hasieran nahiko parekatu izan da neurketa hori. 12 eta 8 joan dira, baina gero partzial harrigarria sartu diete. 19 egin dituzte Markinarrek eta tanto pakarra handik aurrera berriatuak. Ondoren senior mailakoa, Antxon Alberdi eta Roberto Lekue 11 eta 1 aurreratu dira, gero 18 eta 21 gerturatu zaizkie aurkariak, Arbe eta Jon Zabala, baina berriro erritmoa bizitu eta 25 eta 20 irabazi dute gero. Edo biziko partida azkenekoa izan da, puntua eskuratzen zuenak, garaipen orokorra lortuko zuela bai baitzekiten, eta emozioz beteriko neurketa, azkenean betik gora etorrita, etxekoek irabazi dute. 23 eta 30 aurreratu dira Ibarluzea eta Mandiola, baina azkeneko bastantoak jarraian egin dituzte aurkariek. Garaipen handia lortu dute Unas Vidalek eta Jon Ruizek. Irabazleak hortxe dira eta herriaren izenean oraintxe jasoko dute txapel handia eta garaikur handia. Roberto Lekue aita aterako da jasotzera. Aita entrenatzaile eta aholkulari lanetan aritu da. Lehen da biziko 2 partidetan. Lekukoa semeak hartu dio, bigarren partida jokatu eta gero hirugarrenean batik bat bera aritu da estrategia bere mutilei markatzen. Baina garaipena guztientzata bakoitzak bere eginkizuna izan du eta aspaldiko partez txapela buruan Berritxuarrak Aldazabal ere Berritxuarra da eta postu da bera ere. Bai, postenak gure eskolik irabazti, hainbeste urtin Markinarra domino da herriarteko txapelketi eta bueno, aurten bentzek euritoko bako eta bueno, lan handutxan antzetik lan handutxan da, egunero hemen entrenetan da Lekue bestie, bai Markine, bai Berritxu eta nipe ez dut hau politxo gala, herritanak irabazten dela azken baten eta gaur euritoko bako eta zoritxona da nahi. Ederki Aimar, eskerrik asko gure komentario lanetan aditzeagatik eta prestatu, udan izango dituzuen partide horiek aldan eta ondoen jokatzeko. Bai, horre biliko, ez da, legine urte guztia preparagu eta ondo urteten badu da, bueno, eskerrik asko zego da urrengo baten arte. Berriatua txapeldun 2 eta 1 irabazi dio Bizkaiko herriarteko finala Markinari. Txapeldunak hortxe podiumean eta guk beste batera arte agurtuko zaituztegu. Mendibarren pelotalekutik, agur!